Venga, ba. Ahora zer erantzuteten. Espainietakoa beti prest duzu sarrin handia agertzen denerako. Beti biltzeu poltsikoan. Ez sarrin handia, baina egun txarra badaukat behar dut hori. Bueno, meistrina Durangoko azokan sendabelarrekin. Tumatxa da hori. Bueno, handia da, baina ez dut uste neregatik hartu behar dudanik hau personalki. Edo zeinek sendabelarrekin mainstream izatea lortze baldin badu, Durangoko azokan beste inun, niretzat hori ja izugarria da. Bueno, liburu eskuan, barrutik edertzeak osasun kontua dirudi. Eske barruko edertasuna gai oso zabala da. Osasun kontua da, baina ez da osasun fisikoa bakarrik, osasun mental eta emozionala ere bada. Eta bai, hori barrutik egin behar genuke. Sustantzia toksiko guztiak desagerraraziko zenituzke, baita ez. Maila handi batean desagerraraziko nituzke, baina erabat uste dut ezetz. Gure gorputza, gure sistema immuneak entrenatu behar duelako ere toksizitate neurri bati aurre egiten. Bueno, sendabelarrak eta jana uztartu daitezke liburu berri baterako. Bueno, hau ezin dut spoilerrik egin, baina bai, bada gogoa ematen didan gauza bat, ni ez da sukaldean aritzea, sendabelarrak ere gusta zaizkit eta hori uztargarria da.